Bai, hor da horiez, dago, beko denbora luzea, zeren da gai bat asko landu dugula baita ere alabediko kideekin, ez? Hor dago paradoja bat, adibide bat, orain sortu dute, atera dute diru laguntzen deialdia, Eusko Jaurlaritza da instituzioen aldetik bakarra irrati laguntzen duela, osea, dute partida bat, baina frekuentzian dituztenei. Zer gertatzen da, bi irrati bakarrik laguntzen daude. Bizkaia irratia eta segura irratia. Gu daramagu gure eskualdean 12 urte euskaraz emititzen egunero lortu dugu frekuentzi bat, ezestatu digutena, edukatu digutena, eta ez dugu eskubiderik diru laguntzen gana joatea, diru laguntzak eskatza. Bueno, a mí que me lo expliquen, erdera esaten den bezala, hor dago kriston paradoja arraroa. Zer gertatzen da frekuentziekin? Nik uste gaia ezaguna da. Izugarrizko iruzurra egin du Lopezek zuzentzen zuen Eusko Jaurlaritza, irregulartasunez betetako prozedura bat martxan jarri zuten, eta azken etapan, azken 15 egunetan, Eusko Jaurlaritzatik atera baino lehen konturatu ziren impresentablea zela egoera eta atxera egin zuten. Baina atxera egin zutenean nortzuk izan dira irrati kaltetunak. Hor badira, noski baietz, badira 34 irrati lizentzia lortu ditugunak, baina batez ere euskara izan da kaltetuena. Momentu honetan hartzen badin badugu diala orokorrean, zenbat irrati daude erderaz emititzen dituztenak, zenbat irrati daude frantsesez emititzen dituztenak, eta zenbat irrati daude euskaraz emititzen dituztenak. Hor, egoera diglosiko izugarrizko batean gaude. 14 irratiei, euskarazko irratiei lizentziak emateagatik ez genuen diglosia egoera konpontzen, baina bederen esan dezakegun aurrera pauso bat zela, eta Lopezen gobernuak betetzen zuen bere hitza, zeren bere hitza zen 11 irratia euskarazko erreserbaretako, eta azkenean 14 irratiei eman diote. Osea, hori baina eratago. Bueno, baloratu ezakegu eskasa dela, baina positiboa zela gure aldetik, edo bederen urraz bat. Momentu honetan zer egoeran gauden? Gaude limbo juridiko batean. Ez dakigu zer gertatuko den. Guk errekurtsoak aurkeztu dugu, etxete irratiak errekurtso bat aurkeztu du, eskatzen ez bertan behera ustea, definitiboki bertan behera ustea konkurtsoa, izik eta hartzea Iñaki Sotok bere kronikak asmatu zuen el punto 5, formatuan, zan nahi du irregulartasunak hasi ziren momentutik. Hori berrartzea eta bukatzea. Eta bukatzea gainera gu oso lasai zetitzen gera, eta uste dut alabedi bi ere lasai egon daitekena, oso proiektu honak egin genituzkenak eta puntuazio aldetik oso goian gaude euskarazko irrati gehienak bederen, ez? Orduan, zentzu horretan lasai gaude hori eskatzerakoan, zeren badakigu berrartzen baldin bada, puntuazioan oso altua gaude eta oso proiektu gana egin duen, eta berriro eskuratuko ditugu. Arazoa ez da izan euskarazko irratien artean, arazo politiko badago hor. Hor norbaitek erabaki du, Grupo Notiziasi eta Gara taldeari frekuentziak ez ematea. Hor dago arazo, hor dago koska. Arazo politikoa dago, baina berriro euskara izango da kaltetua. Zeren zer gertatuko da, hor entzuten dugu, berriro abiatuko dutela konkurtso bat, baina oso zaila da abiatzea konkurtso bat 34 frekuentziekin prozesu juridiko batean daudenak. Zer egingo dute? Eman orain frekuentziak eta segur erabaziko dugu. Eta 10 urte barru prozesu judizial batean ondoren berriro kentzea eman dutenei eta guri ematea, bada, limbo juridiko oso arraro bat, eta zentzu horretan guk aldarrikatzen dugu 5 puntutatiko, horrela maita izan duen idatzi zuenean hori da, irregulartasunak abiatu zutenetik bukatu prozesua. Baldin badute beste enpresa batekin egin, badute bere prozedimientoak egin, baina bukatu, zeren hor Euskara merezi duelako, eta bigarren elementua, eta nik uste hori importantea da, irrati komunitarioak merezi dugulako. Dakizuen bezala, hiru sektore daude, pribatu komertziala eta irrati komunitariokoak, irrati komunitarioetako Arrosa Federazioak lanean ari gira sektoreko errekonozimenduaren dako, eta konkurtsoan 3 irrati
ginen sektore komunitarioetatik. Jakin behar da, Estatu Espainolean bakarrik Valentzian dago irrati bat errekonozituta sektoretatik eta badira 100 bat irrati. Orduan, bueno, pues izango zen aintzindaria eta bueno, pues sale, guazen zoriontzea, baina urratxaren emateagatik. Eta bederen frogatzen genuen irrati komunitarioak ez dira beti bizi behar egoera alegal batean, baizik eta eskubidea dugu dialean besteak bezala lan egitea eta borrokatzea iguala de kondiziones. Bezala, planteatu egiten dugula instituzioekiko egon den harreman hori, baina nik behintzat argi daukat eta behintzat den planteatuen nahi zen transizio eredu horretan argi daukagu iraungo duten komunikabideak, komunitate bat bertebratzeko kapazak diren komunikabideak izango dira. Eta are gehiago aldin eta komunitate desberdinak bertebratzeko kapazak baldin bagara. Herri ekimenetik sortutako komunikabideok daukagun abantaila komertzialekin, publikoa sari baldin bagara beste eztabaida batean sartuko ginateke. Baina daukaguna beste komertzial horiekin, apolitikotzat daukaten horiekin eta egiazkigu baina are politikoagoa diren horiekin, da gu komunitate horrek sortu egin zuen. Gaur egun enpresa munduan zerbait baldin badago balioa daukana da komunitate hori sortzea. Enpresa guztiek eta iragarki guztiek bilatzen dutena da, sare sozialen elementu zentrala enpresentza da komunitate hori bertebratzea. Gu komunitate batek sortu gintuen, adibidez gure kasuan, 10.000 pertsonak, enpresek, familia jarri zuten garai hartan dirutza bat zana, komunikabide bat sortzeko, politikaren eta kazetaritzaren erpin horretan kokatu egingo zena eta kapaza izango zena garai hartan agotxi gabeko hien agotxa izateko eta beste dinamika eraldatzaile bat sortzeko Euskal Herrian. Uste dut, euskararen alorrean sortu diren komunikabideak ere perspektiba berdina daukate, maila batean komunitate horiek elkartu ez dira isolatuak, ez dira existitzen. Daukagun arazotako bat da, hain zuzen ere, komunitate horiek ze puntutaraino jarri egiten diren eta diren militante egiak, ez beraiek militante egiak direlako, baizik eta gu merkatu terminotan mugatuagoak gaudelako, alegia pertsona bat baldin bada garako erosle berriako arpide du. Antxetek gratiaren jarri behar baldin bada, sosketak egiten baldin behar erosiko baldin badu, alabediko tabernara joango da, konsumitzera, ez dakiz zer, arazo bat daukagu oso gutxi bere hartan ari gara. Ez garelako kapazak merkatuaren ikuspuntutik zeiteko, baina gu daukagun abantaila da, komunitate horiek existitu egiten direla, naturala direla, eta beraientzat oso garrantzitsua dela komunikabide hauek existitzea, beraien komunitatea bertebratzeko, eta beraien mezua ez komunitate horren barruan geratzeko, ez autokonsumorako baizik, eta horien zabalkundelako. Horregatik ordaindu egin behar da? Bai, ordaindu egin behar da. Bestela ez dago modurik hauek aurrera ateratzeko, eta horrek berdin balio du, hemen gauden guztientzat. Baita, erakunde publiko, komunikabide publiko entzat ere, gure zergetatik atera egiten delako hor dagoen dirua. Nola ordaindu behar da, ze kopuru ordaindu behar dian, ze zerbitzuengatik ordaindu egin behar da, horretan ez dugu asmatzen, dauzkagun proiektuak bideragarriak egiteko. Eskakizunak handiak direlako eta gaitasunak asko ere mugatuagoak. Baina nik uste dut ez direla kontrajarriak eta egiten den kritika instituzioei gehiago da, ez duela ikusi sektorea bere horretan, alde batetik egon daiteke euskararen sektorea, herri ekimeneko sektoreak egongo liratezke, baina baita orokorrean komunikabideen sektorea, zentu horretan nik uste dut kritika zuzena dela eta beharra nabarmena, konfluentziak eman behar direla horretan, baina horretaz aparte nik uste dut gure indar nagusia dela komunitate hori. Eta lehenik eta behin egin behar dena da, komunitate horreken esfortzua eskertu. Lehen planteatu dudan horretan, guk apurtu egiten dugu moldean, guk batez ere salmentengatik bizi gara. Gaur egun guan gara gesten, 8% salmentetan ere gure difuzioa.